Maindireak. Maindirei aspaldi ez darie zureko jatzik. Supermerkatuko saboi eta leungarri merkeena besterik ez. Maindiretan ez dago gure arteko sexuaren arrastorik. Norberaren noizbehinkako olgetena besterik ez. Nork bere bideari ekin zionetik, maindireak garbi-garbi daude. Itogarriegi, askotan. Bai, egia esan liburu hau, holango makalaldi handi baten edo idatzi nauen. Bai, zan Gabonetan, eta enintzen ondo aurkituten, holan triste, urduri, eta ez dakit eta erabaki nahi duen idazten hastea. Eta egia esan liburua idatzi dau 4-5 egunetan, liburutxo bat da, eta poema batzu dira, eta 4-5 arratzaldetan eskribidu nahi duzen poemak, eta hause atera da, nori. Zeganera, egie badinotzut, nik idazteagaz ez dut oso harreman osasuntzurik edo garatu. Ze idatzi egiten dut, baina ez eta guztetan. Osa, berez, behin irakurtzen badut, birriten irakurriz gero, baina 3. ez irakurtzen badut, gogoa dekot dana esabatuteko. Orduan esan nahi duen bitu, idatzi zuz eta atera daitela atera beharrekoa, eta idatzi nahi duen, eta hori, 40 poema batu nahi duzen, eta egia esan, kasoi batean egon ziren, kajoi batean, gorde nahi duzen, eta horre dire denbora luze batez, argitaratzea erabaki arte. Ze azken batean, txarto zauzenean, arrastik luze, eta egune luze, eta badaukozu denporak aurrera iteko beharri zine edo, pentsetan dozu, hobetotxu egongo naz, aurrerago, hobetotxu egongo naz, esperantza hori dekozu, eta orduan, denbora utzitu, norbera utzitu, bai, hortik dator, ustu artekoak. Igual beharri izan horretatik. Nik uste nuen gehiago zirela maitasunezkoa, baina egizan desamodioa atera eta pilo bat. Desamodiozkoak asko dira olerkiak edo poemak. Maitasunezkoa badau mendekoa, gorrotoa, sexua, harremanetan egoten dan hori. Bidali nahi duen argitaletxe batera, bai? Eta esan osten ganera, grazian digin osten, esan osten. 2022 urtea eta maitasun poemak, ez dago zu meritu makala. Nik banekien gaia ezela, ez da askotan landu den gaia da. Orduan erabaki nahi duen babitu, autoko itzingo dut. Eta idazle den lagun bat ere izker, kontaktuan jarri nintzen Joseba Berriotxoagaz, Errotetako buruegaz, eta Iñaki Landa ilustratzaileagaz. Eta Iñaki Landak lagundu osten portada egiten, sala eta kontrasala. Egia esan oso pozik, irututin eta sala oso txulua dela. Apurka joan da eta bidea indau. Hasi nintzen inguruan saltzen, eta oindala gitxi, Joseba Berriotxoak, Errotetako buruak, deitu inosten eta esan zu, elkarrek liburu eskatu asko. Zer, bidaliko dugu eta esan batzeten, bale, edertu. Batzuek barra indaudie gaia gaitino, maitasun poemak, beste batzuk lagunet direlako erosiko zaudien liburu, seguro ni, kompromisos, seguro ez da dila lehidu behin. Eta gero batzuek esan diate, badaukola olako erraietatik idatzi emoten dauela, oso zintzoa, ukitu punki edekola esan doztie, eta hori asko guztu jata egia esan. Niri guztetan jata gauza zuzen eta zorrotzak idaztea. Sartzen direnak, eta ez dakit lortu dodan, baina bueno. Azken batean egia esan nik idatzi dut niri guztetan jatan hori.